Bueno, zer, aurten gainea, Tominasekin etorri eiz, ezta? Zoriona, gaztiko eta behin zoriona. Guaindala zenbat irabazi dezu hori. Eskerrik asko, abuztuan izan zan. Abuztuan izan zan. Bai, niretza lehenengo urria. Lehenengo urria. Bai, lehen esan behar nizun, zu horri gerizoa zenian, atzea aurrean jende gutxi eramatezu, ezta? Ia danagatzen eramatituzu, ezta? Normalian beti remontatzea tokatzen zaite, no? Bai, beti azkenean ni egun bizkariten dut, batez ere. Eta, bueno, lehenengo 50 beti pixkat atzeago gehatzen naiz, eta bigarreneko 50 hortan da arrapata pasa. Ona, orduan naiz, bigarrengo denbora horietan hobia, ezta? Erresistentziak orduan, jendia forte giazteko, ze? Oida, bai, bestiak normalian, azkar giatzen zitatzia, eta ni azkar gigueltau. Ona. Ez deuna esan, nun irabazi zen ditun domina horiek, eta gaina munduko txapelketa batian. Bai, hoi da, Manchesterren, Bai, abuztuan. Eta, bueno, azkenean irabazten, ja horregatuko, leku polita betirako. Hoi betirako, gara, historia indek, ona, historia idatzi egia. Ze, ona. Eta nola izan zan, adibes lehiaketako gorra izan zan, errez irabazitzen du, nola juntzan historia? Oso emozionantea izan zan, egia zan, arrapata pasintzen nion horre bai, lenda bizi Japonia arrapasa zan. Bai. Espero genuen beha ni baino azkargo pasatzia. Segatik gan? Bere justo elbarrietasunagatik, behan bianka ondo dazka, eta beso oso bat falta zaio. Orduan, bueno, normalian, esplosiboagoa dia, eta ni nola dakaten hanka eta besua, buelta aprobetxatzet. Orduan, bueno, hoi izan gure pixka bat estrategia, eta ondo datea zan, azkenia... Orduan, buelta hortan irabazi vale. Ona. Eta, zenbagarren metruan bukaran heldu zenion, noiz harrapatu zen? Azkeneko 25 metrotan. Bai, Bai. Jode, oza, zirrara eharran zan bertan, ezta? Bai. Ona. Eta, bestela, nungo jendian kontra tokatu zaizu txapelketa hontan lehiatzia? Mundu guztiko jendia onda, edo gehiago zaudete leku batzutakuak, edo nuntzeate... Bueno, denetarik, Japoniarrak, inglesak, Israeldarrak, baita ere nire herrialdeko bai, orduan, bueno, denetik. Talde polita. Talde polita, eta emaitza guaindik eta politakoa. Ona. Bueno, eta guain, badakita izara olimpiadetako buru belarri horrak azula begira, ezta? Nola dijo asuntua? Ja sailkatuta zaude munduko txapelduna izan da, edo... Ez, munduko txapelketako urreakin lortu genuen plaza, baina herrialdearen zan, ezan nominala. Orduan, bueno, ja laizte ateako dia minimak, eta bi aste barru dakagu lehenengo aukera. Orduan, bueno, lehenugo kentzen badeu, hobeto. Lasai egoteko eta urduritasun horiek urtea prestatzeko. Bikain. Eta zein behar dezu hemendik 15 egun barru proba horietan, zer da lortu behar dezuna, o zer da egin behar dana? Bueno, ingo deu munduko rankinan arabera, marka bat eskatuko digute, eta gutxieneko marka hori iten badeu, sailkatuko gea. Normalian egoten dira marka A eta marka B. Marka B iten bazu, klasifiketari eta jumbestea? Ez, dependitzeu, justo herrialdean zenbat minima dauden, zenbat plaza, eta A marka iten badezu, bueno, hoi dela gure intentzioa, ziurtatzen dizu areakutia. Zuzeneko txartela lortzen dezu. Bikain. Eta nola ikusten dezu zure burua, urrezko domina ekarri eta gero erraz ikusiko, ez da? Ondo, azkeneko urteakin, ilusioz beteta, baita ere konfiantza askokin, orduan, bueno, ondo ikuste gea. Ze ona, inigo.